Ekartzen, bai. Ez da posible baten bat itzaltzea, ez da? Bueno, bari. Bueno, orduen, saio labur bat da, zuentzat ez dakit saio laburra izango da, baina ordu eta erdiko saio baten helburua izango da kontzeptu nagusizek zeintzuk diren argitzi gero autodiagnostikoa izeteko, bale? Gaizek berez edo honen azpizen agertzen diren atalak oso potoloak diren, bai? Eta ordu eta erdizen ezin dugu sakondu, hobeto kudeatzeko klabe berririk emon. Ingo duguna, batez da, kontzeptu garritxu, bale? Eta zentzu horretan, ikusten badozue sozialista larri geritzen lasa izan, edo galdetu, eta joango gara ajustatzen, bai? Gero, bigarren atala hobeto inalizereko. Hau prestatzen hasi ditzen nien, beti situatzen sektorean, eta pertsonen kudeak eta beti Eusko Jaurlaritzan berdin gertatzen jago. Administrazio publikoan hasten garenean pertsonen kudaketaren inguruan hitz egiten, ja jete urduri jartzen da, deseroso jartzen esaten dugu, baina hau ez badu gure esku, hori ja, Eusko Jaurlaritzatik egin dela datorren kontu bat da, eta guk teko guzier esan handirik, zentzu horretan. Egize da, kudaketa nagusia zentralizatuta dagoela sozialan esateko, baina seguruen zentru bakoitzak bai badeko zer sana bestelako alor batzutan. Eta joango gara horrek ikusten eta horren inguruen zer egin aldugun. Edo behintzen, zuek landutako aurrerak eredu horretan zer proposatzen den eta horrek zer esan nahi dauen. Lehenengo eta behin ikusten duzuen zer jarri duten, esaldi horretan. Proiektuak pertsonen bitartez bilakatzen direla realitate. Eta bertako pertsonen implikaziorik gabe ez dagoela proiekturik. Igual, hori gauza jakina dela pentsako dugu, baina egiz esan, azkenien hori bai badago gure esku. Zelan engantzatu pertsonak gure proiektuetara ikusi zein izen aldan euren perfila, euren interesak zeintzuk diren, eta horrek eskatzen du bestelako dinamika bat, ez? Hurbiltasun bat, galdetzie, entzutie, eta diseinatzie, zentroen bertan. Honegaz batera ikusi bigarren paragrafotxo horretan jartzen dutena da emozioen pisuak dekon garrantzia. Nik beti esaten dut pertsona garela emozio duen zakutsuak, enkabirekin, eta horre egitzen garela, zentruen zier horretan egitzen garela, klaro. Hori kudeatzea ez da erreza. Eta hor gure gora berak ukitzen dugu, eta horbe, erakundeko batez talde arduradun lanak itzen dozuen gaitasunek garrantzitsuak izango dire olako egoera kudeatzeko. Ni hainbet urte gara batez zentru desberdinetan ikastarok emoten da proiektu garatzen, eta pertsonen arteko gatazkak eta harremanak eta hori zelan kudeatu hori izaten da beti agertzen da kontu bat, ez? Azkenien urte asko egiten duzuz batzuk alkarregaz, beste batzuk jan etorrez jen egitxezari, baina bai egoera batek bai bestiek, emozioen aldetik ekartzen doz aldaketak eta hori jakin egin. Norberen burua erregulatzen, eta gero talde moduen eta taldea funtzionatzerakoan beste ekiko harremanak erregulatzen. Orduen, galderi hori izango litzeke, zein puntutaraino zaintzen ditugu gure zentroko langileak, irakasle eta ez irakasle direnak. Badeko kontzienteki lan hori gure langileak, gure lankideak zaintzearen helburu hori, ez dakiz puntutoraino hori helburutzat deko arduradun zarien egin, behintzat. Zuzendaritzak taldekoa edo talde arduradun, berdin da zein mailatan. Esango zein die. Buruegaz, baietz edo zetz? Bai, kontzientek egiten da lan hori uste duzuen? Neurri batek. Bueno. Gitien ez kontzientzia hartzea ez da gitxi, Ezan edo, batzutan dinamiketan inertzietan sartzen gara, baina horren kontzientzia izatea garrantzitsua da. Gero hori, aldagun neurrian egiten duen gauzak, hori bera egizia da, baina... Autodiagnostikoetan ez da komentatzen zan, egin du zanean iazko ikasturtean, zelan hautaketaren parte hori eta espagoan zeuen eskumen, ez da zuen eskumenen parte, emoten dau pertsonen kudaketen, irakasle eta ez irakasle direnen kudaketa hori ez dala, batzutan ez dauela nolabait barnera dute igual zuzendaritzaren
laneko parte bat danik edo, baina, behin geure ikastetxan deko guzamean bai kudeatu behar dala, ez da horkenek esaten ebana. Da horregon ziren nola baiteko ez da baiak talde eta bai, baina hori ez da gure esku, ordura arte igual hautaketarena da justo kritikoena, ez da, bai perfil eskatu aldogu eta bar, baina, esaten da moduan, dekogunagaz con estos miembros esaten da, ez da, gazestorik egokizen edo bien alortu behar dugu, ez da. Eta, hori da, ez da, kontzintze hori da, nahi dana, pertsonen, kudaketa aurreratu baten eredu batek esaten dagoena da, horretan be, nola izan algara mikainak edo nola lortu aldiren, hori lantzea, ez da? Bai, eta azkenean, pertsonan kudeaketan kontu horren azpitzik, igual kontzeptu hau da, aniztasunaren kontzeptua, zuek asko lantzen dozuena, igual ikasleekin eta familiekin. Ez dakitxo horren beste gero lantzen dugu gure artean. Aniztasuna ez atzerretik datorrelako, edo ez dakizen egoera sozial berezitik datorrelako, baizik eta simplemente desberdinak garelako. Eskema desberdinak dekoguz, eta gauzak ulertzeko modu desberdinak, printzipio desberdinak, sineskera desberdinak, horrek zaildu egiten da prozesua. Teorikoki badakigu dibertsitatea aberastasuna dela, gerotan lan itxerakoan kostatzen jako hori ondo kudeatzea, eta ondo regulatzea. Gure eskematik kanpo dauzen beste eskemak horrek onartzea eta horren balorea ikustea kostatzen jako. Nioto orokorrean, bintzat hori da nire esperientzia, ez dakit zuek ze esperientzia deko zuen zentroetan, baina bintzat hori nire esperientzia da. Hor jarri dut bat link bat enaz sartuko, baina ez dakit ezagutzen duzuen, Momondo ezagutzen duzue agentzia, bidai agentzia bat, ADN frogak egin zena, ezagutzen duzue? Ikusiko, jarriko zuet hasieri apur bat ikusteko, eta situatzeko, bai? So Carlos, tell me a little bit about you and your history. My family background, I would say